Matxo jartzen hasi da, hor? Ja, bai. Hemen iso da, hori. Degin? Da nik, han konzert, da, horrepegi jau kertzei, eta zen dit, konzert? Eta gau kontatu nizan ustegi koronavirusa, konzertu ikentzeok. Zioste ditu, Eliza puta bat erratzen. Bero, ja, ez erratzen. Bueno, ba, ni Ainhoza eta naiz ba naiz. Ainhoza eta 2008ko maiatzean atxilotu zuten Bordele. Eta, bueno, ba, egoerak edo Euskal Herriko bizitzak ekarri bera espetxera eraman zuten. Eta gu berarekin batea, ba, gaur egun daramagun, oraindik daramagun bizitza monta honta ekarri gintu. Yeah. Ba, batean, ba, gure bizitza asko aldatzen da, beraiena askoz gehiago noski, baina gure ere bai. Eta, bueno, ba, hor egokitzea egoera berri horretara. Ya no sé pasar, Antoni. Se nos van a dejar grabado todo el lado. Oye, firmate, ¿verdad? Aquí hay cultivo. ¿Y quién dona? ¿Qué motivo da todo? ¿Qué no? ¿Quién es otro brene con esta paña eliminado? ¿Qué manía con el trascoche, no? Gutxi, ja, nire, nire. Bai, gutxi, baina segunten badak. Neguha ere txeda Alfo zarrena Begina babat bota Leiotik kalera Ez da inorren zuten Ez da Ya carrito manejo, cafe arte una, estaré motor rajarte. Ahí suena Andoni. Ya estoy preocupado. Curioso Bizikleta natzian bakan hiru, o sea, furgoneta natzian bakan hiru bizikletarekin. Hobe izan zen. Dueño gehi evaluaziona. Cojonate guinan. Baina ez da un jaleo ordu un Parisen. Zertzola? Ba, momentu ezin entratu, bagenekin bezperan akatu zituela dikurdo. Oida. Parisen baino. Parisen izaltu benun da. Ego ja urrengo, no? Espetxea. Autoletikan bizikata ginen da. Aero batekin bukatu. Asko gizten dut da? Impactat ditu. Ez time ez. Zire kolako nurri bat hartzio. Ateak ez txikitu guztu, asko. Maiatzaren 9an, gauean,
jakiten dugu atxilotuak izan diala. Handik aurrera, ba, ja abokatuak bakarrik ikusi ahal izan zuen, eta hiru hilabete terdiz ez genuen beha ikusteko aukerarik izan. Eta, bueno, baia beste mundu batean sartezea, beste beharekin harremana izateko, ba, beste modu bat da. Espetxeak suposatzen duen, ba, zigorraren sisteman sartzen zara. Claro. Ordutegik, denbora, moduak, dena. Eta ia dinamika hortan sartu behar dezu. Honei esan ziaten parkinen botatzeko. Hala ben lurrian, pa! Zer du da? Ondoi. Niko gana kaka imaditu orko pinu hortan. Kartzela, aurrena kartzela barruko grabazioan egin du dain. Hoi da, hoi bedez plana hona zan. Ina zitan, hola, hor, kartzela barruko grabatu behar genu bat, hola, baina... Hortze, eta aukero hona izan zela ez sara. Nik uste ez zigo lautziko. Saldi guztia, ja, pentsatuta, ensaiatuta, eta... Frantxez ez ikasitan ekan, saldi, ja. Ja, hori handi jazan, eh. Gio behar izan genuen frantxez esaldi bat. Ba, ezan justo horietan. Ta momentu urtan holidays bakarrik, eta... Nik para ditu, eh. Gato con tu correo. ¿Qué hora ya? Hola, el bolso es grande. Vamos a dar recobre. ¡Un cheo! Viste que es pechea, has mogen ekan... Bueno... petardo botatzeko, bulla batzuk iteko, barruko kentzuteko. Berroge mila petardo ganezkan, txapero, kestakize, botatzeo duena. Ahi, barru nentzun zuen. Nik esan, bueno, pista mendik. Berez plana hona. Abitio, daia, lehenengo rotondan ja, galdu dizuen ja. Baina gure petardo da ikusita aparra nintzen. Oke, zian, tristia getzian, bera soñan dut ja, eta zuen hori dagoa. Hapa, aziak, animo! Ne planetan ez zen espetxea horren berroi minutu pasatzen. Yeah. Baina, jo, espetxetik anabitu ginean ean hor 5 kilometro talak gelditu ginean, ura betetzea. Eta hor duntxe iritsi zitzaiden mezua... Ikitzen nuen, ez? Bai. Ba, audio bat bieli zigoen. Kristina ebat. Hoi da, hoi da. Eta iritsi, entzuntzutela, ze subidea, ez egizek, kriston indarra. Ah, jo, etena bizita gainean kasi emozionauta. Bai, bai. Eskerran kabe azkan. Lau bat gradukien abitu ginen, hotza intzigul, ebila, azkabarra. Na, oida, katxarra, behin zaparra gota izula eta bla izuaz. Hasi genuen porto lo alto. Nik aiziakin pasan nuen ezki, aiziakin... Da, gaina behan dugu abitu ginala, alegitza. Baita. Eguzki printza batzu ikusten zian momentua, etxak, hau da momentua gatzeko, hemendik aurrera ez dugu ebi gehiengo, abitu eta berriz ze... Erki engainatu ginen gure gure. Abitu eta berriz ze, kristo jasa gota zegoen. Zasko txeiten hasi ginen, pixkat... Baita. Kritikoa izan zan. Zerro ikilometro gane almenora joan ditugu eta jaten etorri da. Entzekatele zerroen! Ego zio, nahi puta gaur, nahi dena aldatu berte, eh? Dena topatu jo, eh? Zerro, erditako ilunduz, iluntze zion, lau egola zian, kaskabarra izan tope, berriz eblai da, gaina bagenekin ez ginele izten. Kaskabarra, ahi, arra borraz. Ba, gai, jo, kaskua notxe arratzen zuen. Isten golpia ema txun.
ez da ideun hortan zenbat nire nintzen, baina 120 kilometro eta uste dut. Bai, 110 hartuatu ginen uste dut. Bai, eta azkenean argi hor dut utzitzen. Lehenengo eguna da, dena, konseilua. Horlean zen sartzen ginen. Bai, oi. Eko horreko eskorra zala eta... Dena pasagaren gaina. Aldeikal... Segun zen ebeatzen duen. Bateko bestia. Askoaldatzen. Bai. Garen etapa, jo, infrastruktura pixka garen ekala, ez? Etxean nuen genuen, ondo eskansatuta... Salda, jana... Salda, eta kafia, eta termotan da jarri, eta ja... Bai, azkenen aurreneko etapa bukatu genuen ez zutzik etxean gatu ginean. Berotan sartu ginean eta atearez ginean, eh? Urrengo goizarte. Bai, bai. Eta txaleko bostetan iritsi eta... Sofa mota. Trintxera. Bai, bai. Bai. Zotatik abitun, berda, ez? Bizita batak. Gero dugu itamaika, ligoel arte. Horrela ikela... Eta baita maika deskartesea. Ibiza, ibiza, ibiza. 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 Una ez, una ez. Igual urak egin, altzan ez egin. Ez, horratxeat egin, dugu. Nion, batzen da, emuzteatu. Baina, frikali da. Oso usai honetak. Eta dugu lak. Hemen eban. Gendio janda jala egin. Zain? Bazpare. Txoko batzuko botik. Palmina da bixet, no? Gauztako. Eta gauzta ikusi, han basuan jugu aio da. Kakala egu da, zitxok pago. Eta gero ja Parisen, gara Parisen guruan, kartzela asko zeuden, eta euskal presoak zabalduta zeuden kartzelez berdinetan. Orduan denak elkarrekin etortzen ginen, denak elkarrekin gozaltzen genuen, eta gero lotarako aukerak izaten genitun alde batetik monjak, monjetxe batzuk bazire, leku ezberdinetan, eta bat hau da. Eta honek eskaintzen du ba, familientzat, ba, kasik etxeko giroa hemen elkartze gina, asteburu askotan 20tik gora pertsona, eta sortzen dira harremana gainera gerora harreman sendoak. Yeah. Guk hemen jarraitzen dugu, 15, gure aurretik asko pasa dira. Eta orain utxutxiku ekarri gaude, orduan oroitzapen pila bat. Eskintzen ditu oso galde honek. Ondo ziaztik, ha? Baina gero bigarrengo etapa gorra izan zen. Tio, lehenengo etapa bukatu genuna, egun da berroi, ez ondo iruroita guzti. Ondo iruroita guzti zian. Giro nahi zuen, biharren etapa. Bai, ebiketzen fresko itezun, otzai itezun. Kotxeak ertu funginan egun hortan, para esente. Betire beste babes ba. Oni bai ondo dik, bidia esan duguna baina bat mutxan dago. Eta baldintzatzen zigun gauzetako bat egur aldea zela betire. Gauza eta ebiakin pila sufritzen nuen, aizea kontran betire, eta egualdi honatzen egunetan
asko nagaritzen nuen, denak animiko gire gotu ginean, eta pila laguntzen zigun. Asko datzen. Irrifar egiteko badegu ordua, jarrai dezagutenok haien eredua. Bera, Ikerrein azkarri izan zen. Trafiko hundia, respetxoa bestik etzion. Boa, azkeneko kilometretan gaina aldapatu, eh, no? Jarrera zioigu bat azerena, gorre. Hauzeke de zientifiko. Futuroskope eta nahi. Futuroskope. Gero zer metzeri hagu gina da gaina batzu batzera. Oi, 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 Eduaren eguna, guantien zertik, eta egina, ziston belaino ekin, da... Itxitxia zen, bai. Belaino itxitxia zen. Artetik eta pila bajun ginean, bai. Beti guatu nahi zuri. Eso ba, besen. Ja, bukauta zen da eta. Bai, antriutan egin atea ginean, hor bueltaxka bat ematea erritikan, eta justun manetxe ditut zigun. Hore, justun manetxe zabaiatik otxintzia. Bai, hor txezan zigun. Ja, zeldan zekara gu Parixen ateatako arraztia. Egi esan momentu nire usai ditu behar ilusionateko zitza, jona. Politxe, bai, bai. Atzeko harri kargatu, bai. Chef! Chef! Limo si! Kartzela guztiak daude gizonezkoek pentsatua gizonezkoentzako egina. Garai batean kartzelak emakumezkoentzat emakumezkoak zigortzen zituztenean, ba konbentu modukoetan modukoetara eramaten zituzten. Ikastaro kirola egiteko modu oinarria gizonezkoentzat pentsatuta dago. Orduan kopiatzen da edo hango soberakinak edo hango antolaketarekin eskaintzen da emakumezkoentzako gauza bera. Kiroldegi bat antolatzen denean gizonezkoen espetxean sobratu diren edo zarkituta geratu diren tresneriakin montatzen da. Gaur, Ainhoa emakume delako eta emakume presoa delako, jarraitzen dugu 900 kilometrotako bisitak egiten. Eta bestalde, Ainhoak gizonezkoentzat pentsatutako kartzela batzutan dagoelako jasan behar du, barrendik, bere bizitza kartzela horretan, bere zigor gehitua emakume izateagatik, hemen egoteagatik,
eta jakiteagatik guk ere hori egin behar dugula. Ez? Orduan, ba, zigor gehitu bat da emakumeentzat. Bueno, eta gero laugarren etapa ez, bai, laugarren azan. Barbezi bisuetikan bizkarrosa egin duzena. Uste, importantea zen etapa, bai, emozionalki behintzat Bordeletik pasatze ginean, Bordelek kutsu ondia zekan ez. Bertan atxilotu zituelako haino eta berekidek. Ba, ni uste hasieratik gankorriz markatutako etapa bat zen, bai, ez da. Batzan espetxetik atatze ginena, gero elmugare bai dikenekan markatuta, baina erdin bagenekan markatutako etapa, eta ni uste garrantzitsua zala. Bai, bai, bai. Hoteletik atea eta lehenengo bide gurutzea ezkertu nuen. Aizkertu zen nuen, ni bozina jokat, jasotasoin. Dero makatuta. Hala guri izan zen impresionantea, baina... Raigo galdute egin. Hor kilometro de xinti. Gure arte neten zio gantzian. Gure arte neten zio gantzian. Gure arte ez duen zintzen emogia eta azpek ez da. Egunetik egunea gehiak gazien, ahi? Egon tozkabalta, nortz duen nahi bezia, gero. Coca-Cola nahek! Bimbo baina aurre lehaztiko pixka. Da lindo, gatito lindo. Bimbo lagen egin zu? Eta gero eta portuak behak zezkan ez, lurren karretera guruzatzen zuen latrena pasatzeko arraio batzuk. Lurra zikinazun, bai. Hor gertu eto ginen da, Andoni... Bai, zikinazun, bai. Gristatit ez zuen, bai, egia izan. Zartako gara hartu zen duen. Niko batzen aiz, nire aurrien abeli handia. Niko batzen aiz, erori zinen hona alde batea, buruakin jozen ulurra. Claro, ni hacia ginduazen da, dena ruedan ginduazen. Da, velocidade pixkaten ginduazen hortan, ni burua, eske gerra dut akat, burua eskibatu nizun, ezagut. Ku kotxe guazen da Andriuk esan zu, ba, Andoni ere egin da. Behatu genuen batzea, Andoni lurrian, gero ja gertu datu binean ja buelta eman da, Andonik esatzen zula, mina, mina, esan. Hone mina, hone mina esateako, ja zoze txikitu. Zalbatzen nahi, zortik aurreako jazan bide guztia tentsio baten, eta ez dut, ostras. Isile egin duazen gainak guiruro. Ba, gizton tentsioa zen. Bordele eritxin egin genuen, karagatu ja inoen atxile duzuen leku gortako da, eta pagu behar dut, etxea. Ba, bordele eritxile agarra da politizan zen. Ba, hori da. Goia behin zentron sartzea da, eta ez da, gara politika, eta jara emozioa, jara iristekoa, eta... Venga, no lo hago. Hey. Etapa, bai, etapa mertan nahinoa eta aizar doikin, ondatu ginen. Eskerra elkartu ginen. Eskerra elkartu ginen. Baina, unoia... Landetan laulagoa, ez? Asiera, hori esan behar nuen, asiera, nik etapa igual ondona pasan nuen. Bai, egia esan egu aldi aldetik ondo. Baldia ona, guante, nigo guatzen naiz, abitu ginen la guante gabe. Bai, bai. Ja horrek txokatit ezun, porque nire bazkin lauen guantia ikendu ezin da. Guantia ikendu benitun da, beste guanti batzen. Sí, no, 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 no.
Ya ven, Abi. La pa de hostia, la pa. Ella de ver piscar. Ya no sé una cosa. Pa va, seguro. Pa, ya igual tenéis ahí ikusi den itunean, Euskal Herriko mendi. Oia, larrunda ikusten hasi tenean. Oi, zezan. Bueno, mira, una motivación. Mendilla, zer zan. Mi cago en eso. 800 kilómetros ez genin mendi ikusi. Eta ikusteare azkeneko zati eitea jendea zetorrela eta babesoi ez da izo. Euskal Herria sarrera, Baionan sartu ginen da... Baiona ingen. Prago bat hartu genuen bat, Baiona. Oi, luze intzen, Deposte, zanimo entzen. Me he hecho este cerveza. Usted da contraste, digo yo. Venga. Yo creo ya seguro iritsi ginean da ya. Gertu ben ukan seguru has. Bai, zaigen euskan batzuk gain hemen Bilbaonatikanko harrilatxoa jontzan, ilusio intzun horrek. Jode. Da han seguru bertako jendeak oso oso ondo tratatu ginun ta y esan recuerdo onak seguruak. Elkarretaratzea, hemen, ba, bueno, Bilbaonako elkarretaratzea area deitu zen, jende de xente juntan. Aparte, ja, sentimentalki Euskal Herria sartzeak baukala bere kutsua, jende ezagun pila bat, beste giro bat. Kotxean etorri ezin bazea, ba, eta adineko pertsona bat, edo ezindu bat balimadak hartzu, bi bilete behar dituzu gutxineko autobusekoak, oi trenekoak, edo abioiekoak. Gero ez da bakarrik zatozen garraio hortan zuzenean Parisera iristea, zentrora iritsi Montparnasea eta kitxo. Ez da biarriztik Orlire etorri eta kitxo. Beste bi ordu eta hiru laur den, autobus transporte publikoan iritsi alizateko. Behin iritsita ere? Behin iritsita ere, denbora eta dirua horrek suposatzen duna. Horrek suposatzen du, bidaia hain luzea izateak, lan egiten duen, ikasten ari den, edo ikastola eskolan dagon aur batek, ostirala jai hartu behar dula. Ikastolatik ateratzea eta azalpenak eman beharra zergatik, eta umea konstiente izatea zergatik atera behar duen. Lehenago. Nire aita atxilotuta ontzan etxetikan ba, kilometro desenteta eta dispertsio gora sufritu behar izan genuen ez. Eta launak eta ba, estatizizu nian eta zatik antzua zain urrutea eta ostiraletan klasetikan beti lehenago atea berrizatea eta zure launei esplikatzea ba, ez zarexa. Eta hori egia da, ba, beti beste pertsona baten lan bilatzula babesa edo ingurukon bat, ba, izan irakasleak, askotan nik egia esan aldi hortatik zuerte duket, ez? Ernio behan nik egoatzet, ez? Irakasleak beti babesa eskin izan diate, eta beste bi gazten ere egoera berdinean zeuden, eta horik nire albuan egotia, ba, babes ahondi jazan etzago, ez? Azken finean, ba, egoera konpartitze genuen, nire amak eakutsitago indarra hain beste urtetan, ez? Hain beste kilometro egin behar izatea hilabetero, hilabetero, bisitak antolatu behar izatea, gutaz arduratzea, lanea jutea, haze lan suporatu joan hortaz, ez? Askotan pai irudikatzeitu lako bigarren paper batean senide jasotzeuen zigorroi, ez? Thank you.
Bai izan zen etapa bat, pixkana jendea gehitzen jute zitzaigun, herri-zerri pasatzen gindoatzela, geroz eta jende gehiago gehitzen zitzaigun, eta pelotoi potente bat antolatu. Bai, bai, eta mar berroi bat izango baina. Bai, bai, oso polita izan zen, oire, lehen esan duen bezala, igual espetxe kanpoko, bai, momentu hori guatzeten bezala, momentu politienetako bat. Emotibo izan zen. Martuten egiztea, bai, bai, bai. Amai, ba, erakutsitago ez usteat egin behar hori asko eskertzi dut amai, eta dago gaina arpeia behi behin ez ziot esan, eh? Eta hori botatzen egin ez baino, eta gara bukatelako ez, eta hau behar ikuste unian esango ba baino, bai, bai, hala, jo, amak egin behar hundi erakutsitzen, eta hor eskerritzak, bigarren paper hortan daudenak, eta ba, hainbeste urtetan, hainbeste lan induten, eta hainbeste sufritu duten hori entzatu da, eskerritzak. Hola! Baitere, ba, bueno, azken hilabete egiten ikustu nahi gan grado erregresiok. Eta oso hartu ikustu dituzu, eta positibo ikustu nahi duzu gauza, baina guztetik ikustetzu gora pilo bat oso zaila askatzeko dara, ba, biziarteko espetxe zigorra dara de facto, eta herritik bultzada bat behar du da hori konpondu alizateko, ez? Gure belaunaldiak izan behar du gatazkan ondorioak pairatzen dituen azkeneko belaunaldia, eta horretik jarraitu horrek hau lanen. Prezentzioa zingo dugu? Gure bat, gure bat, alako beste asko ingaitezen. Eta! Y ahora la rabia me quema, me mata, me hace sentirme rata en un mundo de cloaca rodeado de miradas que no alcanzan a ver nada. Y noto el odio en este momento mientras me pongo violento escupiendo lo que siento, se me nubla el pensamiento. Sé que tú estás dentro, se me parte el corazón.